Konstituzio plaza da? Bai, hori da galera, basura biltzen ibiltzen zen da. Bai, zera egin egiten zen, zalde jateak arrua egin. Egiten zen, herri guztien. Galera horrekin jote zen Donostia, goizien bostetako onbier izate zen. Eta kalez kale, irikin, bildu, eta ekartze zen. Eta izate zian, izentatuk, basarrik, alako kaletatik, alako kaleta, alakontzako, alak bestia, orduan, zen, abonu etxe ekartze zen. Basarretara jote zen uga, abonu etxe ekartze zulako, etze jenpatzen, etzu jenpatzen. Behia karro bat ilotu, eta karro bai botatzen zion, zea guztik. Basura guztik, anbiltze zian, zea guztik. Zian bi oiru basarri, horta biltze zianak, eta orduan etxe zen galera bat bestiai gutxi, auzolanian bezala, jo etxe zen, igual ekarri eta jorna ondik janoa esan leku batien utzi, han pilatzen utzi, konpestatzen han uste zen, eta geho basarritarrak alkarri launduz, auzolanian etxe zen aldik ja, hilotzeko gora, simorra, malkarreta. Herriko basura biltzen biltzen zekarro etortzen tarteka gure itxea eta dien ustu, guk zekin guztia dena gorotzatik biretxe, eta ona zena gorotzen tartik jarri gorotzen izateko. Baina zalde karruekin, baina eitzez lemizi eskuzko karrua zuten. Eskuzko karrua zuten tapa eta zulo bat pala eta esko batean zeko. Eta kalia garritzen zituen eskukarruakin, eskukarro bat hartze zuen, bin artian garbitu, eh? Aur herriz, Donostiin barrandero egibiltze zuena, hoi guain berriro arte, ikustezu, bere soka zula tiratzeko, bizkarra helduta ematezun, eta hemen eskoba zatuta jote zen, bai, eskoba tapala, eta kalia garbitu, horrea bota, eta geha amate zituen pilatzea, guain izatean bezala, lurran ongarritako emate zen. Guain hemen ez dago gauz nobedade bezala konpestakiekin hor da biltza, baina hor duen dena konpostatzen zen. Oso guzti izaten zen basura guen aldean. Ze basura, ze guk hori izaten genuen, da ze patata zalak, ere helitegin hartu, eta venga, danan aprotezen, da azan zuztarak eta denak hori behedi. Oan nahi batzura. Ezken dena aprotzitzen zen. Dena aprotzitzen zen. Ezken duen, botatzele osa muze, dena aprotzitzen zen. Urduan zen txarrik. Ez zen plastiko izatzen urduan. Eta papel estrazan da. Fideo biar bat zen une, papel estraza bat ian da. Azukrio biar bat zen une berdin da. Estraz asko geho batzu paper bat ian da, beste atzu estraz asko sorro batzu tan da, jo, zua bestutzeko eta paperua. De logo, oingo zehakar sistema etzen. Oseak, asko erre ingo zen, gauza batzu, zehak gaur duen zukalde ekonomikoa zeian handi eta guak eta manoan. Eta gainerakoa txerri janera, bai, eta norbaitek eman gozatzen. Txerrikana, bai, txerrikana ekartzen duen, txerrintzeko. Zuk ematen zenun, amak ematen zuen, pues, ez nina eta gauzak etxe-zetxe bere klientiei di, bere klientiei direita. Orduan, handikana ekartzen zuen geho, pues, txarri jana. Txarri jana zen, txarri jantzako. Esku batean marmita eta bestean txarri jantzako kaldera. Orduan batzen ez, balde batzutan egite zian eta bai basarrikoak, eta bai basarrikoa etzeanak ema izate zituzten, igual txabal batzutan txerria eta emete zuten. Guen konpuestu ebezela. Guen baldetan ateratze dugu hemen, urdu nahi egite zuen baldetan gorde, jasoite zuen. Eta ustutze zuen nerea, eta nik etxea. Atezateko ze, oi? Bai, atezateko, oi, bai, bai. Txerri janak ekerri, etxea, eta oi denak apartatu ite zituen amak denak, txerri jentzako zelde bat, eta gana uentzako, beste eta esurrako zerre bali mazakan da, gua kanboa. Dena, eunero. Apartatzen zituen, bai. Ez que hoi naturalezia etxeko emoten importantziarik.
etxako moten importantziarik eta ni horre pena ondixe moten du, zatik ez galtzen gabiz kultura bat. Kultura baina ondixe, eh? Eta horrei hori etxako moten importantziarik. Hoi mendixek eta lehenko mendixek ikusi, txoi mendixek ikusi. Ez ere gara, sinistu ere, lehen esan ikusten, ez otabat, ez larrik, ez zer. Garbio oten ziren, azien asko ibiltzen zen. Na, jende garbio. Oain ja, oain zikin eta eta oi sui aixa ateatzen da. Oain ja ordu honetzen, ordu hon kaskri joitzen zitzaien. Negar zer da, pinu eta sarsixi. Lehen etzen pinu egin, lehen pau bat areitze. Oain pinu egin jarri zuen, azkenek urte hori asko pinu jarri hori jendek. Egin edan eta zabandu nute baso guztizek. Eusin dani ertu, itxezan blarra, eta itxezian metak, eta beste ganbara da. Aige itxeko zelai honenak, belardi honenak uste zian. Pago eta bamendi hori, jana segaz patzatzen zen, orduan. Belarra, zeina, eta jogarua. Da, oain segituko do, arbola do, ez hori asko, da gaina baina. Orduan zen, mendile, garbi garbile. Da, udazken agostuko atzenetik astita, belarra eta jendia, mendi hori dana benten ebitzen zen. Zean iluntzean, hor menditik lehera, ez dakit badagizun zer den. Beno gurdila badagizun zer den. Eta lehera arrastaka ebiztortzen dena ba. Hor menditik hartzeko lehera izan zen da. Dianak, lehera hori kargatu da, haundik izortzen ziren gainea. Eta, haizkin, ilunarrean, danak guetik bera. Eta, hor hasi, funtzionatu zuen bazarrendiak. Eta baina da, jendia dena mendilea dena, hola aldapa duna mendik alditzen dena, sasi eta dena, ez da, abandonatzen ari da, ez derra, nahetzeko pena garri. Jo mendilea, fixena juntzen utzi, guen dena, guen ardik eta behorak eta alitza mendilean, baina. Ba, hori, zezango izunik, berrota marru urtean zarten, inda aldaketa hori. Mendik amarru urterako, Gipuzkoaren erdia sasitua dago. Bizkaia berdin. Ganadu kendu dira, Darbin bertan, on ganadua egongo da, bostei etxetan. Beste dena kendu dira. Ta haiek daude zarrak kapaz dien arte. Ta beste baserrietan ganadu kenduta ere garbitzen ari dira, zarrak duten jubilazioko zozpixkarekin. Lotza ematen dietelako zelaiak abandonatzea, ba, zergatik, ba, handi bizitu dira, eta nola txiko upa baserrian zazitzen. Eta, igual ez da behar, baina guain bolak eta egiten dira errez makinak egintako meri, eta diru zordein dut usteltzeko. Baina, atxon horiek, denak dituzte, irbita maust, lorai urte, menik amarr urteko egiten inor ez da kapaz. Eta, haien umeak inork ez du egingo garbiketarik.